Gaur, Oarsoaldea eskualdeko hainbat familia ezagutuko ditugu, eta haien hizkuntza ohiturei buruz arituko gara. Zein hizkuntza hitz egiten duten etxean, bikotearekin, seme-alabekin, kalean, aisialdian. Familia mota desberdinak daude, baita hizkuntza ohitura anitz ere, eta gure helburua pertsona eta egoera horiek guztiak ezagutzea izango da, eta eurentzat euskarak zer nolako garrantzia duen ulertzea. Eta horretarako, arbel jokoa egingo dugu. Seme-alabek zein gurasoek hizkuntza ohiturei buruzko galderen aurrean zer nolako puntuak eta ematen duten ikusteko. Errealitatea berdin ikusten ote dute batzuek zein besteek. Kaixo, eseri naiteke zuekin? Oso erresa izango da. Etxean, ze hizkuntzatan aritzen zarete? Euskera gehiengo batean. Eta zu euskeraz, saiatzen zara? Bai, saiatu naiz. Ikasten ari zara? Bai, orain euskaltegien dago. Dena egiten duzu euskeraz? Bai, normalin den euskaraz. Euskera eta erdera. Zuek agian ere euskainola kualifikatzen duzu. Bai, xantzo ditugu horritz batzuk, bai. Etxean normalki euskeraz, baina ama ez dunan ulertzen, erderaz. Umeekin saiatzen naiz euskeraz hitz egiten, baina komplikatzen bada gazteleraz. Ni txikiekin euskaraz egiten dut, eta anakin erderaz inabez. Dena egiten duzu euskeraz? Gehienetan bai. Batzutan euskeraz, batzutan gazteleraz. Euskaldun berri naiz, saiatzen naiz beraiekin dena euskeraz hitz egiten, mino joera dakatianekin gehiago erderaz hitz egitea nahiarekin baino. Eta nolatan ateratzen zaizu ianekin gehiago erderaz egitea? Eta gian berak gazteleraz gehiago hitz egiten duelako euskeraz baino. Nahiak berriz, bere klaseko gehienek euskeraz hitz egiten dute, eta orduan bere joera da autobusetik jaisten danean, ikastoletik etortzen danean, dana euskeraz nirekin. Orduan jani hori hartzen den da, nire lana egin behar detena ere, ianekin. Zuek uste duzu gurasoen artean hitz egiten dutela euskeraz? Eskolako gurasoen artean. Batetik bostera euskeraz zenbat egiten duten. 2 eta 4. Zuek uste duten gutxiago egiten zutela, naia? Hemen gelditzen direnean dena erderaz egite dutelako. Eta ze pentsatzen duzu? Gehi euskeraz hitz egin behar dutela. Zergatik uste duzu hori? Beraiek esaten dizuete zuei egiteko euskera? Bai, horregatik. Nabarmena da aldea. Zuk orokorrean entzuten dituzu euskeraz, beraz gurasoak. Bai. Daka laguna, Madriden, Bartzelonan, Errioxan, leku guztietan. Orduan, tamalez, erderaz asko, saiatzen az beti, hemen ingurun mentzat, laguntal dira, dana euskaldune, orduan horretxatxi pilota. Pertsona bat zurekin beti jotzen dugu gaztelerara. Azkenen harremana hizkuntza hortan egin badegu, zaila egiten zaigu gero euskerara jotzea, baina saiatzen geraz, eta aldean bagara euskeraz egiten dugunak, beti euskerara jotzen, baina zegi izaten da. Zek kontiente zarete eredu izan zaitezketela eta zaretela? Bai, ikusten dugu. Gainera, hori adinean aurran dijoa zenean, azkenean bereiek lagun artean jotzen dute gaztelerara. Ikusita, seguruna. Entrenamendutan ez dugu hitz egiten asko euskeraz. Entrenatzaileak hizkuntzatan egiten da. Euskera eta gaztelera. Ni pelotan egia esan da, lezon aite eta lezon euskera asko erabiltzen da. Lagunen artean dena euskera zeitet entrenamendutan eta. Para ti es importante que si en los extraescolares y aparte en lo cotidiano, que el euskera esté presente entre ellos en sus espacios. Noski. Yo no tuve la posibilidad y vine de fuera y no es mi idioma, pero considero súper importante que no se pierda el idioma y que esté presente, por supuesto. Hacéis todo lo posible para que eso pueda estar presente en la familia. Piskat gai egin dezakegu, baina bai. Normalean euskeraz, talde euskaldunak, no se, asko dira. Eta erderaz? Entzuten duzuna, inglesez entzuten duzu adibidez? Bai, baina asko zutxeago. Eta herri bezala ere duela urte batzutik aurrera bultzatzen dugu umeentzako zinema txikia euskeraz jartzea, hori gurasoen aldetik sortu den mugimendu bat da, eta 7 urte eta gero horretan jarraitzen dugu. Consume un montón en euskera, guazen, irabazi arte, también compramos los CDs, van a los musicales, pero sí que es cierto que Netflix, plataformas así más genéricas, se ve poco, se escucha poco. Gero zinemareitotan, pelikularen bat, aukera daukazu erderaz edo euskeraz ikusteko, eta gu, euskeraz. Eta itatxok beti dauka aukera Euskal Eginkon Teams eta horrelako webgunetan sartzeko pelikulak Netflix euskeraz jartzeko dena. Makusi eukitak lagundu digu, beraiei euskarazko edukiak eman alizateko,
Eta egiten dugun beste gauza da ere, Durangoko azokara joaten gera urtero, eta zaudatzen gera hor beti bai liburuak euskeraz erosten, eta bai, saiatzen gera. Berez nire hizkuntza gaztelera da, eta egia da, bizitzak eramaten zaitula euskera bitzea naiz da euskaraz ikasi izan. Orda, ni bai ikuste etela garrantzitsua eta nik egiten dut nera bezaroari ez batzutan buelta eta esaten joe. Oain arte ez dut erabili eta orain badakat kontzientzia bat Euskal Herrian bizi garela, euskera gure hizkuntza dela eta euskeraz bizi nahi duela. Eta hau da guk gure semei pasako diogun gure ondaretako bat, besteak beste. Bueno, hemengoa naiz, baina ni beti ikastetxean beti egin dut dena erderaz euskeraz izan ezik, eta gero jo nintzen kanpora ikastera eta bueltan, jarraitu nun dena egiten erderaz, eta nire kuadrilaren artean dena erderaz da. Orduan, gero bai pentsatu genuen, ja familia sortzerakoan, ni esfortzu bat egin nuen hemengo euskaltegian eta gero Unaire laguntzarekin, lortu dugu horrela jarraitzea. Eta ni pozik nego. Zuek eskartzen diozue gurasoei eta kasu honetan amatxori ikasi izana? Bai. Bai, pila bat. Niskak, ze ondo, eskerrik asko urteagatik esierten. Mila esker. Ondo izan. Aio. Agur.